Apirilaren 19an Intxortako erresistenteen eguna ospatuko da Elgetan. Intxortan borrokatu zuten gudari eta milizianoei omenaldi egingo zaie bertan. Apirilaren 19an denok Intxortara. Sartu orduko eskuak papeles beteta. Debagoieneko lanbide heziketako azokara etorri gara. Lanbide heziketako zentruek eta hainbat erakundeek egindako erakusketa. Etorkizunerako zer aukeratu David hainbat ikasle. Kulturaten topatu dugun jendetzaren artean Gorka Aretxaga, egunon. Egunon, bai. Bitxia, ikusi dugu hemen robot hau, ez dakit, pelotak batzekoa da, ez dortarako, nundi zautu zan proiektua? Bai, bueno, hau berez da eskolan ikasliek egindako proiektu bat. Titulazio diferenteen artean egindako elkarlan bada, eta guretzat, gu irakasle eskola bezala, proiektua da beraien kompetentziak eta lantzeko, ez? Eta eurok egiten dutena proiektu hau lehiaketa batetan oinarrituta eta lehiaketara hortara juteko, ez? Eta zertan datza, robota? Bueno, robota egiten duena besterik gabe da, daulan resinto bat, errin bat itxurakua, pelotak botatzen die lurrera eta berak egin behar duena da jaso eta tutu hortara sartu. Tutuak dare tamaina diferentekoak, gero taltua bat tutua, ba, gero eta puntuazio altua bada. Ez? Eta, bueno, taldeka egiten dute lana lehiaketa horretan, eta, bueno, ba, klasifikazio bat egoten da, eta, bueno, barkatu, eh? Aurten egon die Holandan. Holandan egon die lehiaketa horretan. Eta hau, egunerokotasunean zertarako erabili geinke? Bueno, guk egunerokotasunean erabiltzen dugu beraiek lantzeko. Berez ez dauko aplikazio zuzenik. Bai balio du industrialki robot edo aplikazio baten garapena lantzeko, ez? Azken finean, holako robot bat lantzia edo industrialki behar dugun aplikazio bat lantzeko prozesua berdina da eta garatzen dien elementuak, jarraitzen dien pausuak berdina die. Aplikazio errazagoa dako horko etxe horrek, bueno, txikina da, baina zemobila danok erabiltzen dugu. Goazen etxe ikustera. Bai, horrek daukona da aplikazio domotiko bat, ez? Hemen berez lana egiten dute sistema elektroteknikoko ikasliak eta egiten dutena da automatizatu etxe bat, ez? Eta automatizazio horretan modem baten bitartez eta telefonotik zenbakientara dituta atea zabaldu egiten dute, ez? Aplikazioa babestuta da, bestela edonok zabaldu lehike gure etxeko aplikazioa, ez? Orden eurok egiten dutena da, datu base baten bitartez, alta emanda dauden telefonuak bakarri zabaldu dezakete. Zerdateko dia importantia galako azokak, Gorka? Bueno, nik uste dut garrantzitsua da jentiai erakustia lanbide heziketa zertan datzan eta zer egiteko kapaz garen, ez? Askotan bakarrik egoten da hor bulo bat, ez? Esan ez, desarroioak egiten dira beste maila batzutan, baina lanbide heziketan garapenak altua die eta aplikazioak lanbide heziketan bitartez egiten dira, ez? Eta, bueno, erakutzen dira, ez? Nundin nora gabiltzan, ez? Eskerrik asko. Zuei. Eta kulturateko klaustruan be, Ester topatu dugu, oinatiarra, zeure kontu atorri zara. Bai, bueno, gutun bat bidali noztain mankomunidadetik, ba interesgarri xa izango zala, eta hola pentsa honeben eta nima guen ditzan etortea. Eta zer ikusi duzu, Ester? Ba, pixka danetik, ba hemen Debagoieneko eskolatan dauden eskaerak, osea eskaintzen dagoenak, eta bat ez de, mekanizazioa, elektronika, gero administrazioa be bai,
eta robotika danetik. Eta ze uretzako zozer interesgarria? Ba, ni noia pitimat administrazio aldetik. Ni dakotina diplomatura empresarialesen eta pixkat nahi dut eguneratzen ere ikasketak. Eta bezer eskatzen dauen enpresak eta pixka bat banebe eguneratuta egoteko, ikusteko, informatzeko. Ekintzailea zaitugu, hau da, ba, alakoetan norberak bere lanbidea topau idau, alakoak, ez dakit, aberesgarriak dira alako azokak? Bai, bueno, ni kiten dutena oso desberdina da, ez? Baina beti ideian bat edo zer topau zeke eta beste bide batzuk be ikusi zeke eta beti aberasgarria da ikustea gauza desberdinak eta ideiak hartu eta biziklatu imidala, ez da? Bai, bai, beti, beti. Gaur egun beti. Eta Isaak Galarragari galdetuko dotzagu, zer da etxe pasibo bat, Isaak, egunon? Bai, egunon. Zer da etxe pasibo? Bai, etxe pasibo bat da, azkenean, energia oso gutxi gastatzen duen etxe bizitza bat. Orduan, zer du batez ere, diseño bioklimatiko bat, eta orduan, aklimarekin aztertzen dugu ze diseño izan behar duen, edo hegoaldera begira, edo zenbateko kristalak edo beirak jarri behar diren, eta nolakoak ere izan behar diren itxiturak. Bueno, hortarako hemen ere egin dugu olako esperimentu bat. Bueno, jarri dugu, hemen etxe bizitza zarra, 1981-koak, baino lehenagokoak nolakoak ziren. Hemen tetrabibak jarri dugu ur beroarekin. Eta bota dugu 80 graduko ura, eta termografoarekin aztertzen dugu zenbat temperatura doian botatzen bera eta galtzen temperatura hori eta azkenean energia. Eta kolorearen bitartez eta hor temperatura jartzen du, guk aztertuko genuke, zenbaten galtzen duen temperatura hori. Hemen ere jarri dugu beste tetrabiluak. Eta hor, baita ere, ur beroko ura dago eta zenbat botatzen ari den aztertzen ari gara. Hau da, 1981-etik aurrera, etxe bizitzak, ja 5 cm izolamendua. Eta ja hau izango litzateke, ba, etxe pasibo bat. Hau da, ja 15 cm izolamendua, eta aztertuko genuke zenbat botatzen den. Orduan, izolamendu kontua da? Izolamendu kontua, bai, baina ez bakarrik hori. Baizik eta instalakuntza ahalik eta eraginkorrenak jarri behar diren, hau da, zen motatako galdarak edo instalakuntza jartzen dugun, bai, plaka solarrak eta hori guzti hori. Eta guk egiten duguna da, Arizmendi ikastolan, aztertu hori eta proiektuen bitartez gure ikasleei ezagutza guzti horiek eman. Eta hau bideragarria da, gaur egun? Bai, noski, honek etorkizun handia izan behar du. Zeren eta etxe bizitza parkea gaur egunean oso ja zaharkituta dago. Beraz, zahar berritzean datza gure lana eta hor ere ematen dugu ezagutza guzti horiek. Baina legeak agintzen dau derrigorrezko isolamendu kopuru kantitate bat edo ez? Bai, gaur egunean ja zorrosten ari dira eta guk ere jartzen ari gara etxe pasiboen legea. Hau da, izango litzateke etxe pasiboat energia behar ez duena edo bea autoekoizten dena. Irakasle moduan Isaak, alako azokak ze garrantzia dakoi? Bueno, guretzako oso garrantzitsuak dira. Zeren eta hemen plazaratzen dugu zer ematen dugu. Batzutan jendeak ez daki zer egin, ez daki zer ematen dugun, eta aukera ematen dugu plazaratzeko gure tresna guztiak, eta edukiak, tresna, hori guztiak. Eta horretarako adibide praktikoak izango dira honenak, eh? Hori da. Eta baita ere, kalkulo guzti hauek egiteko behar ditugu program informatikoak. Eta horretarako ere erakusten ditugu
zeintzu diran guk erabiltzen duguna, punta-puntakoak, arkitektoak erabiltzen dutenak, eta ba, lana erresteko, eta zenbat eta datu gehiago eman, hobe. Eskerrik asko. Zuri.